Ireki liburua eta irakurri isil-isilik. Maizu, ni bukatu dut. Ni ez dut bukatu, itxaron pizka bat. Maizu, ni bukatu dut. Ni ez dut bukatu, itxaron pizka bat. Bukatu duzue? Bai! Guazen. Ni oso ondo eta zu? Ni ere bai, ezeri zure aurkian mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Ireki liburua eta irakurri isil-isilik. Andereño, nik bukatu dut. Andereño, nik ez dut bukatu, itxaron pizka bat. Andereño, nik ez dut bukatu, itxaron pizka bat. Bukatu duzue? Bai! Goazen jolastokira. Egunon, zer moduz? Ni oso ondo eta zu? Ni ere bai, ezeri zure aurkian mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Ireki liburuak eta irakurri isil-isil. Andereño, ni bukatu dut. Ni ez du bukatu, itxaron pizka bat. Bukatu duzue? Bai! Goazen jolastokira. Kaixo, egunon. Egunon, zer moduz? Ni oso ondo. Eta zu? Ni ere bai, ezeri zure aurkian, mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Ireki liburuak eta irakurri isil-isilik. Andereño, ni bukatu dut. Andereño, nik ez dut bukatu, itxaron pizka bat. Bukatu duzue? Bai. Goazen jolastoki. Kaixo, egunon! Egunon, zer moduz? Ni oso ondo eta zu? Ni ere bai, ezeri zure aurkian mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Ireki liburuak eta irakurri isil-isilik. Andereño, ni bukatu dut. Andereño, nik ez dut bukatu, itxaron pizka bat. Bukatu duzue? Bai! Goazen jolastokira. Egunon, zer moduz? Ni oso ondo eta zu? Ni ere bai, ezeri zure aurkian mesedez. Andereño, zer egin behar dugu? Andereño, zer egin behar dugu? Ireki